Honez gero, hirugarren aldiz elkartzen gara Sanferminetan. Oraingoan ere, zapaltzen ari diren eskubideen alde gaituzue. Gero eta handiagoa eta krudelagoa den justizia faltarekin buka dezaten exigitzeko. Hirugarren urte honetan ere, elkartasunak duintasun lezio handia eman du. Eta hori gutxi balitz, errealitatea desitxuratu, bidegabekeria bultzatu eta interes politikoek aginduta, atxilotzen dituzten horiei, guztiei, erabateko mezu argia bidali nahi die. Un abrazo desde aquí a Jokin, Oian, Agur.